Bilbo basurtoko esian, sartu ditugu nobe berriek alde nabarmenak dituzte aurreko ereduarekin alderatuta. Baranda malguak, zatituak eta independienteak, ohearen estaldura osoarekin, esku bakarrarekin jaitsiera moteldua egiteko. Bere diseinu ergonomikoak pazientearen laguntza eta mobilizazio goiztiarra ahalbidetzen ditu. Pazienteren kontrolak barandaren barrualdean, erosotasun posizioak hartzeko aukera emanez. Hala nola, altuera egotzea eta bizkarraldea eta hankak doitzea. Erizaintzako panel kableduna, ohea artikulatzeko funtzio guztiak dituena. Blokeatzeko botoia. Pazientearen mugimenduak blokeatzeko aukera ematen du. Bizkarraldea doitzeko botoia, gorantz edo berantz. Oina doitzeko botoia, gorantz edo berantz. Ohearen altuera doitzeko botoia. Pazientearen segurtasun posizio basuenean jar daiteke, lurretik 45 zentimetrora gutxi gora bera, edo posizio altuenean eta ergonomikoenean. Gutxieneko altuerara iristean argi laguntza emanez. Trendelenburg botoia, Antitrendelenburg botoia, bihotz holkiko posizio programatua. Oso lagungarria pazientearen mobilizazio goiztiarra hasteko. Pazientearen irteera posizio programatua. Larrialdeko BB botoia. Modu elektrikoan, ohearen plano guztian desegin egiten ditu eta bihotz bizkortzeko maniobrak ahalik eta azkarren hasteko altuera egokian jarrita uzten du. Larrialdietarako Trendelenburg botoia. Desegin oheren plano guztiak Trendelenburg posizioan jartzeko. Eskuinaldean edo eskerraldean inklinatzeko botoia. Pazienteen eguneroko higiene eta transferentzia funtzioak errazten ditu. Kontrol pedalak ohearen bialdietan, babes-hesiarekin nahi ez diren mugimenduak saihesteko. Batek eskuineko eta eskerreko alboko inklinazioa 14 angeluraino erregulatzen du eta larrialdeko BBB posizioa aktibatzen du. Besteak altuera erregulatzen du igotzea eta jaistea eta gaitzetespen posizioa aktibatzen du. 4 balasta palanka ditu, 2 burualdean eta 2 oinaldean, ohea 4 hurbiletatik modu zentralizatuan balastatzeko. Oheko balasta kentzean alarma bat pizten da. Horren berri emateko, gainera 5. gurpila du, edozein pedaletatik eragiten dena, eta ohearen maniobragarritasuna ahalbidetzen du espazio estuetan. Oheburua eta oina oso modu errazean eta erremintarik gabe erretiratzen dira. Ohe integratua 20 zentimetro arte zabaltzea, eskuz aktibatzen diren zenbait palankaren bidez.